Kaixo eta egunon guztioi eskerrik asko aurkezpen honetara etortziarren Eibarko Antzerki jardunaldien 47. edizioaren egitarauaren aurkezpenera. Gure hiriko hitzordu kulturalik garrantzitsuena, jende gehiena erakartzen duena. Pasaden urtean, adibidez, 7.000 pertsona elkartu ziren. Beraz, eibartarrak eta beti bezala kanpoko pertsonak ere gonbidatzen ditugu antzerki jardunaldietara etortzera eta kalitatezko kulturaz disfrutatzera. Otsailean 14an igoko da teloia, eta aktore ezagunak egongo diaz, kaleko antzerkia, eta martxoaren 21an jaitsiko da teloia, hurrengo urtera arte. Nik lehenengo gauza zorionak eman, 47 urtez bizirik mantendu ahal izan duzutelako eta etorkizuneruntz ere apostu egiten duzutelako antzerkia eibartarrei eta Gipuzkoako hiritar guztiei irisgarri egiteko apustu hori egiten duzutelako. Eta baita ere espazio oso desberdinetan, horrek garrantzia handia dauka, azkenean ez duzulako berdina programatzen kalean zein espazio itxi batean proposamenak oso desberdinak dira eta publiko desberdinetara iristeko ere oso beharrezkoa direnak. Azkenik bukatzeko importantea da ere gobernantza eredua oso argi edukitzea, ez? Eta elkarlana beste erakunde batzuekin ere horrela izatea. Hemen udaletxea, Aldundia eta gobernua gaude, horrela erreferenteak sortu Euskadin eta Eibarko antzerki jardunaldi honek erreferente bat badira eta horien adierazle hiru erakundeak mahai baten gagozala. Eskerrik asko honen atzean zaudeten guztioi eta sortean.